Ura gardena da. Ura formagabea da. Urak ez dauka zaporerik. Usainarik ere ez dauka. Eskuak garbitzeko erabiltzen da. Kutsatzeko erabiltzen dugu. Hotzak garbitzeko balio du. Sua urarekin itzali daiteke. Landareak ureztatzeko ere erabiltzen da. Lurra fregonarekin garbitzeko erabiltzen da. Uretako puxikak betetzeko erabiltzen dugu. Euria egiten dunean, ura erortzen da zerutik. Ura edaten da.